Grabatzen ari garen unean gaueko 11:23 minutu igaro diren honetan, Dariok eta Peñak Iruñeko Labrit pilotalekuan jokatu duten buruz-buruko txapelketa nagusiko final zortzirenetako bigarren norgehiagokaren analisia egingo dugu. Dario zen favorito eta ez du hutsik egin 22-11 irabazi ostean. Gogoratuko dugu batetik Dariok binakako B-serie txapelketa jokatu zuela Gabirondorekin batera, bertan playoffetara sailkatu ziren, baina ez zuten playoffetako norgehiagoka hori irabazterik izan eta horren ondorioz txapelketatik kanpo geratu eta Dario hortikan aurrera buruz-burukoa prestatzen belarri hasi zen. Peñak berriz Albisurekin jokatu zuen binakako txapelketa nagusia, hauentzat txapelketa bai psikologikoki eta bai fisikoki oso horra izan zen, norgehiagoka erabakigarri asko jokatu behar izan zituzten, eta hor ikusi zen, Peñak eta Albisuk edozein irabazi diezaioketela, baina baita ere euren akatsek asko kondenatzen dituztela. Eta gainera ez du tarte handirik izan buruz-buruko hau prestatzeko. Jakin, analisiarekin sartu aurretik, De La Fuenteko 22-11 irabazi dio Lamuruari, telebistan ez duten norgehiagoka guztia eman, horren bestez zentzu handirik ez diot ikusten analisi bat egiteari, alere partidaren azken zatian ikusi da nola De La Fuentek sakearekin ikeragarri asmatu duen, eta gero nabarmentzekoa baita ere azken zatian ikusi dudana, bizi ikusi dudala Eugiarra, eta hori zalantzari gabe azpimarragarria iruditu zait. Orain bai, sargaitezen Dariok eta Peñak jokatu duten norgehiagoka horren analisiarekin, hasieratik Dario jaun eta jabe hasi da, bina joan dira, baina gero berehala 11 eta 4 aurreratu da Dario. Hemen ikusi da batetik Dario zenolako ahala duen, buruz-buru jokatzeko zenolako gaitasuna duen, sotamano ikeragarria du, hormabikoarekin ere pilota aurrean hartu duenean min ikeragarria egin dio Peñari, hor Peña asko ibili behar izan da eta une oro Dario kankapean izan du, Darioren musikaren erritmoan egin du dantza gaurkoan Peñak, eta Tolosarrak ikeragarri sufritu du norgehiagoka osoan zehar, esango nuke. Gero baina Peñak sakea hartu duenean hor izan ditu pare bat aukera partidan berriz ere sartzeko, baina akats larri xamarrek eta nabarmen xamarrek kondenatu dute, inolako zalantzari gabe, bata kanpora joan zaio, gero sake bat ere falta egin du, eta Dario, ez dugu esango aparteko erakustaldia ematen ari zenik, baina bai oso zuzen eta oso bizi jokatzen ari zen, eta Peña gainera horrelako akatsak eginda erabat horrek kondenatu egin du Tolosarra. 12-8 iritsi da lehen etenaldira Dario, egia esan Peñarentzat hori albiste ona zen, kontuan izan da lehen zatia nola joan den, Peñak oso aukera gutxi izan dituela erasorako, Dario kiaune oro defentsan eta mugimendu zakarrak egitera behartu duela, Peñak ez du Dario bat ere mugitzerik izan lehen zati horretan, eta 12-8ko emaitza beretzat positiboa zen, baina bigarrenean berriz ere Dariok hautsi egin du partida, berdin jarraitu du, min eginez, gainera Peña hemen fisikoki oso akituta ikusi dugu, zenbait pilota defentsan jada eraman ezinik behar bada lehen zatian eraman dituenak, eta Dario oso ongi oso zuzen jokatzen, gaur gainera sakearekin nabarmentzekoa da eta zelebrea da, hau nabarmendu behar izatea, baina normalean beti hormabikoaren bitartez pare bat sake edo egiten ditu, buruz-buruko partidetan zein lauterdikoetan, gaurkoan ez du bakar bat ere egin, eta hori oso azpimarragarria iruditu zait. 18 eta 8 iritsi da bigarren etenaldira, eta gero partida amaituta zegoela zirudienean edo, Peñak tanto takadatxo bat egin du, behintzat apur bat markagailua itxuratzeko, hor jada presiori gabe, gantxo bat, hormabikoaren bitartez ere, baina batez ere, 20-11, uste dut bai, 20-11 zioazela, ikeragarria izan da Dariok egin duen errestoa. Sotamanoz tira dio kolpea, Peñaren sakea ez da ezker horman sartu, baina etzen bat ere xamurra, eta nola sartu dion eskua, nola neurtu duen frontisa, hori izan da Darioren beste gabezietako bat ere lehen zatian, hau da, hain mugan jokatzen du, hainbeste luzatu nahi du pilota, hainbeste baliatu nahi du frontisa,
batzuetan gora ere joaten zaizkiola pilotak, baina 20 eta 11 horretan, gero 21 jarri duenean, ikusgarria izan da benetan Dariok eman duen pilotaka da, eta errebotean sartu da zuzenean, eta gero 22 ere egin du, benetan Dariok partida ona egin du, ez du aparteko erakustaldirik eman, baina erakutsi du forman dagoela, eskuak ongi dituela, eta buruz buruko ligaiskari ekiteko zalantzari gabe momentu oso honean dagoela. Peñak berriz agur esan dio txapelketari, beste behin ere final 8etan kanpoan geratu da Peña, eta kolpea hartua izango du, baina orain aurrera begira beste erronka polit batzuk ere baditu, uda honetanea saltotxo hori ematen duen, joan den uda oso ona izan baitzuen, eta ziur naiz honi buelta emango diola, berandu baino lehen Jon Ander Peñak. Esan bezala, Dariok 22, Peñak 11, Dario finala ordenetan izango da.